Arratzaldeo, Matxin. Arratzaldeo. Ongi etorri. Eskerrik asko, gauza bera. Zer moduz, ongi? Bai, ongi, gustora, bai. Haizu, gaurko eguraldi euritsua eta horrelako egun iluntxu hauek onak izaten dira zure lanerako? Bai. Gustatzen zaizkizu, ezta? Bai, zeren eta ematen dizu aukera zure baitan egoteko, ez? Zure, barrura begirauteko, bai. Bai, ezta? Matxin, ibilbide luzea da zurea, irakurriko ditugu batzuk, ze benetan luzea da Argia, Euskaldunon egunkaria, Ipurbeltz, Gaztezulo, Aizu, Irutsulo, Naparjeit, zenba lan egin dituzun. Atzera begiratzen duzunean? Beno, saiatzen ez nostalgian ez zehatzen ez, nostalgikoz jartzen, eta alde batetik aurrera egiten dut, eta gustora indako bidearekin, eta aurrera begira nago. Zuri beti aurrera begiratzea gustatzen zaizu, pertsonaia asko ere sortu dituzu bidean, Belardo, Katxalingorri, Moko eta Karmele, Bokarta, pertsonaia horiek guztiak, iruditeria hori guztia, zurekin batera bizi da? Bai, egia da gaur-gaurkoz, bat-ipat, Belardo dela nire matea o nire kutxuna, ez? Denak maite ditut, baina Belardo da, berbada nire adiskide zintzoena edo beti hor ondoan dagoena, ez? Zu noiz hasi zinen marrazten, Matxin? Beno, hori nire joera da, berezko joera, haurtzaroan hasi nintzen, nire inguruan ez zegoen inolako estimulorik diot sorkuntzarako, baina nire joera, barruko joera neukan, eta hori, haurtzaroan. Bai? Bai. Esan dezagun zure adierazteko modu bat bezala hasi zela eta gero lanbide bihurtu dela denborarekin? Bai, hala da. Hasi nintzen nire joerari kasu egiten, eta ero gaztaroan ugaritu ziren kolaborazioak medio desberdinetan, bat-ipat euskarazko medioetan, eta gero ondoren lanbide bihurtu zen. Lanbide bihurtzea izan duzen zera, ondorioa. Eta gaur-gaurkoz nire lanbidea da, eta hor jarraitzen dut, aurrera. Eta esan daiteke zure lehen kolaborazio azpimarragarria Argiarentzat egindako ura izan zela Bokarta pertsonaiarekin? Bai, jakina, Andoni Tolosa izan zen gidoilaria, eta dudari gabe Bokarta izan zen bai lehenengo zera kolaborazio nagusia, ez? Pertsonaia, geroztik berezia da Bokarta zuretzat? Beno, hortxe dago, tarteka jakina Andonirekin kolaboratzen dut, oraindik ere bai, Andoni Tolosarekin, eta beraz bizirik dago oraindik Bokarta bai. Eta zuk, esan izan duzu egunkariaren itxierarekin zuretzat aro berri bat ere hasi zela? Bai, tira, itxiera traumatikoa izan zen, eta berria sortu zenean, eta hor aro berri bat hasi izan den ondako, ez da? Eta horre, nire kasuan, behar bada, kolore gehiago jarri nion nire bizitzari eta nire lanari, ez? Aurrekoa izan zen zurita beltzezko sasoi bat, eta aldiz berria eta sortu zenean eta koloreari manion garrantzia handiagoa. Bitxia da, baina alaxe da. Hola ikusten dut nik behintzat. Eta sariek ere eman dizute kolorea, zure ibilbide honetan, saritu izan zara Euskal Herrian, atzerrian ere bai, Bratislavan zehatze esateko, zuretzat atzerrian lanak saritzea zer da, euskara mundura eramateko beste modu bat? Bai, bestak beste hori da, ez? Diote haur literaturan ere hainbat ekimen ditut eskuartean, eta euskarari ematen dio alako zera bat, ez? Haize berri bat, ez? Eta beti ere liburuaren anparoan hor gabiltza aurrera egiten, bai. Eta zuk, Matxin, zergatik marrazten duzu? Edo zertarako zein da zure helburua? Lehenik ni hobeto egoteko, desberdinduko nituzke bi alor, alegia bat pertsonala, beraz, marrazten dut hobeto egoteko, ongi izateko. Satisfazioa eragiten dizu horrek, ez da? Bai, eta ordenatu egiten dut nire burua, eta gozatu egiten dut. Eta ero beste alorra litzateke profesionala, diot, merkatuak edo eskatzen duenari kasu egiten diot, ez da? Beraz, bi alor horietan aritzen naiz. Orduan lehenik dago sortzailea, honi nire buruarekin gustura egotea, eta bigarrena litzateke merkatua edo komunikazioa behar bada, ez? Zeren eta
guzti hau kokatzen dut testu inguru komunikatibo batean. Beraz, komunikatu iten naiz, eta hori da pixkat nire iharduera. Zertan ari zara gaur egun, ze lanetan? Belardo aipatu duzu lehen, hori dela momentu honetan Bai, Belardo, bueno, hemen ekarri dut Belardo, ez? Erakutsi, hortxe dago Belardo, bai, erakutsi lasai. Hortxe dago Belardo. Hori da momentu honetan, bueno, dizdira gehien egiten ari den zure pertsonaia esan ezagun? Honek ditu, dagoeneko 20 urte Belardok, eta kalean ere bai, bueno, non nahi, gogorarazten diate, publikoak eskertzen du ikeragarri Belardo. Bai, askotan esaten ditute? Bai, zeren eta aritzen baina izazko ere aurrekin animazioak eta tailerrak eskaintzen, sormen tailerrak, eta orduan beraz gertatzen zaite aurrekin eta gurasoekin lan egitea. Bai. Eta beraz askok aipatzen diate Belardo, eta, bueno, pozgarria da oso, bai. Hor badaukazu beste horri zuri bat, aurrak eta gurasoak aipatu dituzu, zezuk hezkuntzan ere halako ikastarotxoak ematen dituzu, ezta? Bai, hain zuzen ere nire burua ikusten dut, bueno, transmisio lanean egiten ari naiz egiten, transmisioa. Bai, erakutsi lasai, hortxe, bai. Hauek dira, bueno, aurrei di proposatutako ariketak edo, ez? Bai. Hau da, nolabait ere komikia, baina poesia ere txertatu diot, ez da? Testuak ere bai. Bai, hori da, Eta diot, zeren eta komikia ez bai da soilik laukietan sortzen, eta hau da adibide bat, ez da? Esan nahi dute orrialdeak hartzen du beste tankera bat. Orduan horregatik ez dira soilik laukiak, eta horrekin jolasten dut, eta aurrei oiri proposatzen diet, ez da, nolabait ere beren poetika lantzea, eta beren adirazpena, beti ere bilatuz ongi izatea, aurrera beti hartzen dut begirunean. Beraiek ere zerbait komunikatu Dudarik gabe, ez da? Eta aurretaz edo gaztetxoetaz ari garela, zuk nola ikusten dituzu orain beraiek digitalizazioaren eta kontu honekin esan nahi dut? Zekaro, gauza bada papera, bestea digitalizazioa, nola ikusten duzu berein etorkizuna zentzu horretan? Nere ustez, batipat, eskaini behar zaio aurrari inguru bat, inguru egoki bat. Horre zer dakar, konfiantzazko inguru bat, erritmoa ere ahaldala motela izatea edo, ez? Eta gero jakina esan dudan bezalaxe aurraren beharrak aintzat hartzea, ez? Orduan, batipat, baldintzak sortu behar dira egokiak, baldintza egokiak sortu behar dira. Orduan, ni neuk pixkat horrela ikusten dut nire burua, ez? Pixkat egiten dut bide laguntza bat, eskaintzen ditut nire lanabesak, komiki bat sortarazteko lanabesak, eta bide laguntza bat egiten dut, eta beti ere saiatzen naiz testu inguru egoki bat izaten, ez? Goxoa, konfiantzazkoa batipat. Eta hartara, baldintzak egokia direlarik, orduan bai, sortzen dela sormena. Hori da nire jarduna. Eta noski zu ere egokitu zara digitalizazioaren mundu horretan, animazio digital batzuk zuk egindakoak ari gara oraintxe pantailan ikusten, horiek ere egiten dituzu? Bai, jakina, bai, esparru desberdinetan aritzen naiz, egia da, digitalizazioa hor dago, eta, bueno, oin bat daukat nolabait ere marrazkera tradizionalean, eta beste oina daukat digitalizazioan. Orduan, bi alor horietan aritzen naiz, euskarri desberdinetan. Gaur hemen zuzenean, paperean, ilustratu egingo baituzu, ilustrazio bat egingo diguzu, ezta? Bai, hori da asmoa, bai, komiki bat. Zer egingo diguzu? Beno, Belardo da abiapuntua. Belardo, zure pertsonaia kutxunetako bat, ezta? Hori da, bai. Ondo, nahi duzunean, hortxe daukazu zure plazatxoa, zure kuadernoa, segi bertara, Matxin, eta zuk marretzen duzun bitartean guk elkarrizketarekin jarraituko du. Gero egingo dizugu bisita bat hor. Osongi, eskerrik asko zuri. Momentu batean gerturatuko naiz bere gana, ez dure behimenarekin, ea nola doan hemen Matxin, Belardo ezagutzeko irrikitan gaudelako, batez ere zuzenean nola egin duzun. Matxin, kaixo horriz? Kaixo, bai. Hemen gure Belardo. Bai. Hemen gure Belardo. Jarri hor bestaldean, Matxin, hori da, bai. Dira, konta iguzun, hau da gure Belardo, ezagutzen genuen, baina orain zuzenean egin diguzu. Nondik hasi zara, ze egin nahi izan duzu hemen? Beno, komikia da irudia eta hitza, beraz, kasu honetan hitza, ez da, izjokoa eta ze polita egin dut, ez zibazuek,
Eta nire artean, bueno, zibare zerdan batek espalin badaki, pues hemen dauka zibare bat, eta jira eta bira, ez da, hola bizi gara danok, eta pixkatu more honez, eta Oso hori da, bai. Belardok berak buelta emango balu ere, ziba politia izango litzateke ez da, hor putxarekin ez da? Arrazoi duzu, bai, eta hori da, eta hau da egitura, oinarrizko egitura, alegia, hiru, ez? Hiru binetetako komiki bat, ez da? Hemen egin dute, hemen laukia izan beharrean, pues, ez zera, marrazkiari garrantzia gehiago emateko laukirik ez dauka, eta hoxe, eta gero, jira eta bira, onboronezkoa. Oso politia, Matxin. Aizu, zuretzat zergatik da Belardo hain berezia, hain kutxuna? Batipat, bueno, haurtzaroa, belarmetak beti zera, belarmetak ekartzen digo gora haurtzaroa, eta gero borobila da, eta baduzu hor bertan atxeden hartzea, ez da, goxoa da, biguina da, eta nik uste, bez bila gabiltzala danok, ez da, orduan horrek, nik uste horregatik ez, maite dute Belardo, bai. Eta gero biztan da, gustatzen zaizula mezuak transmititzea, eta beti ilustrazioak bai, eta umorea ere bai. Bai, esaten dute umorea dela, zera, amore ez emateko umorea. Bai, eta hori da nire joera, eta nik uste dut hor gabiltzala, aterrik edarraka. Oso polita, Matxin. Eskerrik asko, gure taldeari izugarri gustatu zaio.